hau, astean zehar eguraldi ona, asteburuetan euritsua. Baina eskualde honetan ez gara aspertzen. Entzun hurrengo egunetako agenda titularrak. Okondoko gaztelekuan brikolajerak tailerra. Amurrion mendiko eskolako jaia. Laudioko faktorian zagarra maika eratan sukaldaritza tailerra eta mahai jolasen topaketa. Balzenekien Amurrio arro eguna ospatuko dela kriston egitarauarekin, Urduñan futbol taldean denboraldi amaierako jaia. Laudion bi bazkari, Gran Reserva 79ko bazkaria eta 1974ko kintoena. Laudioko kasinoan Los Árboles mueren de pie antzerkia. Balzenekien Artziniegan alde zaharreko jaia ospatuko dela, eta Laudioko Orbeko etxearen 23. urteurrena ospatzen hasiko gara. Igandean, Garrastatzuko ahuntze eguna ospatuko da, mendimartza eta azoka. Laudion Anderea Bezbatzaren kontzertuaz gain, Orbeko etxearen urteurren barruan, aurrentzako tailerrak, puzgarria eta txokolata da. Eta noski, Aiaraldea, zaindu, bizi eta maitatu.